Baina... Zumaian goiko Pixel jokatu guan, Mirastortzak bere lana iban, tranqui, eta gero Lopezek ez eban diferentzirik marka. Eki ban, zo, errebeza, baina... Errebeza asko, baina gero ez eban diferentzirik marka. Esan? Bai, oso ondo, nik oso ondo. Principio, zunik inbeotena da, azten dienean streaminga, Bai. cuando vayas a Careta, empiezan a venir así. Vale. Ya te avisaré yo. Sí, méteme de 5, si me haces un esto de 5... Vale. Pero claro, si yo tengo delay, tú no tienes delay aquí. Ah, Hacemos un Careta, vale. así. Vale. Tiene que ser con pero igual yo tengo un poco de delay porque mi Nabil... Bai, beste ordena... De la realización a donde va el streaming. Puede haber ahí un par de segundos. Vale. Vale, das ahí. Bueno, por un par de segundos tampoco no va a pasar nada. Mejor, porque si acaba la Careta... Bai, y está... Es mejor que antes. Horratik. Bai. Vale. Apa, zaldeon. ¿Qué tal sale? Porque claro, es que como estoy un poco metido yo... Ja. Nio en frantzes entzuten nabil. Claro, ni perbaiteko galtzazpide... Claro, bai. Ingleses bai, baina nire que ingleses gutxi. Ja. Bueno. Eta naneaz frontoia impresionantia da.
Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Sisteraren lagun. E-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.sistera. Bai, ene entzuten nahi bien. Bai, vale. Bai. Ya está. Vale. Arratsaldeon ikusentzulo estimatuok eta ongi etorri Ugarein Sistera zirkuitoko laugarren jardunaldira. Donibane Loitzuneko Campos Berri frontoi eder honetan gaituzue, beste behin zesta punta ikuskizunarekin gozatu eta gozarazteko asmoz. Hilabete pasada dagoeneko Kabanillasen egon ginenetik eta atsedenaren edo barealdiaren ondoren ekaitza etortzen dela esaten bada, iraia zesta puntaren erauntxia izango dela esan daiteke, partidaz bete-betea datorrelako. Gaurkoaren ondoren, bihar goizean, Mutrikun, datorren asterako finalerako txartelak egongo dira jokoan. Arratsaldean berriz, Lekeitioko torneoko kanporaketa jokatuko dira. Izan ere, igande goizean, igandean 12ak buelta horretan, berriz ere zuekin izango baikaituzue Santi Bruar pilotalekuko finalak kontatzen. Eta horretaz gain, Interjai txapeketa ere badaukagu, baina guztiak kontatu horretik,
betiko gure adituaren gana jo behar dugu, Arratsaldeon Felix. Arratsaldeon. Esaten ari ginen, iraia bete-betia datorrela sexta puntarekin, Bai, bueno, abostua pixkate hor kalma euki hau, deskantzua, bai pelotarixe bai guk. Eta, bueno, bai, ziko da, ostabe, sisterako proiektoko, zerak, ekin aliek. Aste honetan, gaur Donibane Loitzunen gaude, igandean elekeition egon gara, datorren astean Mutrikun, eta tartean ere Interjaiko finalista bat dagoeneko badakigu zein izango dan, Antxon eta Ibarluzea izango dira, hori da, eta finalerdiak hemen jokatuko dira, 22an, okerrez panaiz, ezta? Bai, hori da. Frontoi honetan. Bai, bigarren gatu dana, hirugarrena eta laugarrena, jokatuko daue, kinela bat jokatuko daue, euren artean, hiru pareja, eta ikusiko dugu zein finalako lortzen dauen, zein pareja. Beno, eta bien bitartean, hemen ikusten dituzue dagoeneko, rotulatuta, gaurko finaleko gazte mailako jokalariak edo zesta puntistak izango direnak. Gorriz eta kinielan behintzat egundoko erakustaldia eta jendea oso gustora utzi zuten bikotea. Romen Joantegi eta Gilem Oienar. Biak ere mauletarrak eta gainera, bueno, etorkizun handia ikusten zaiena behintzat, ez? Bai, bueno, gaztea dira eta, bueno, etorkizune, ondi ikisteko baduke, baina, bueno, ondo hasi dira, ezta, final batea aile gaudi, eta ikusiko dugu jaz dakustuzkun, ezta? Baina, bueno, bai, etorkizune oso ona dauke, bai, eurek eta bestiak, bai. Eta urdinez, aurrelari lanetan, Bizkaitar bakarra, gaur, Unas Vidal, berritxukoa bera, bai. Eta gero Lapurtarra, bere biarritzekoa, ez? Bere bikoteke izango denan, Antxon de Betelu. Bai, hori da. Bueno, Unas, hirugarren pasan urtien esan nahi egau, baina hori da 2 urte, final jogatuan, berko jogatuan, da final jogatuan, da irabazi bai. Eta pasan urtien, hirugarren gatu zan, suplente bezala etorri zan, eta urten ozta berri do, así que ondo juteako frontoa. Bai, frontoi, gaina, okerrez panaiz, irabazi zuenean, Mantzirekin jokatu zuen bikote, eta Mantzi gaur ere finalean ikusiko dugu, baina nagusien mailan, ez da? Bai, hori da, bueno, oindala pasan urtien, da urten ja nagusien mailan, da, claro, baina betorkizunea ondiko pelotari bada, atzelari bezala, oso ona da, eta, bueno, ikusten da, maila ona erakusten dagoela, eta Interjaibe jokatzen da, eta orduan ondo dator, ezta? Ikusiko dugu, bendik aurra, evoluzio itzen dagoen, ezta? 22an ere hemen ikusiko dugula, finalerdietako txartela eskuratuta daukalako, ez? Mutrikuarrak. Hori da, beste hiru pareja dinez, bueno, ikusiko dugu, ni usten dut ikustaldi on bat emongo dagoela, bueno, neko dago finala joan, Interjai oso garantzitsu de gainabe iruaztia, ezta? Bueno, sisterako onenak juten nire azkanin Interjaire, eta orduan, izango zut, Championsa izango lantxe, ezta? Ligi iruazti, igual izango garantzitsuena, baina Interjai iruazti, bai. Ez dugu aipatu, apertu dugu, 22an jokatuko dela hemen finalerdia, finala urriaren 6an jokatuko da Bilbon, eta gainera, berriak baditugu, izan ere, hilaren 22ako Sistera Lagun egiten denak, badakizue, Sistera Lagun egiteak emailtxo bat bidaltzea besterik ez dela, ez dauka inolako kosterik, ekonomikorik, baina bultzada ematen diola Lagun egiteak proiektu politoni, eta Sistera Lagun egiten denak, 2 sarrera doain izango ditu, final horretarako. Finala berez, 10 euroan sartuko dira sarrerak, 14 urte azpikoek ez dute ordaintzen, baina hortik gorakoek 10 euro ordaindu beharko dute. Sistera Laguna dena ezik, ez da? Hori da. Eta bere polita da. Hombre, eta, nik uste dut jentia, sartu dizela Sisteran, da hor, doain uzgo dago hori, finala ikustia. Doain, finala, eta ikuskizun galanta izango dana, gainera. Hombre, nik uste dute gainabe Interjaine maila oso, danien bai, baina Interjaine maila oso ona moten da bizetana, pelotari
goguakin eta iruazteko, bueno, azken onena jogatzen badago eta iruazten badezu, hori seinale hona da, ezta? Championsa irabaztea bezala izango da. Hori da, itxa. Eruntzako bai, beste maila baten, baina bai. Eta, bueno, ikusiko dugu, ja, ze pasatzen den. Bueno, eta frontoia gutxika betetzen hasi dela, gaur ere aurreko partidetan, orain dela gutxi Interjaiko txapelketan eta jokatu den partidetan ere jente asko egonda, baina gaur ere jente asko espero da, eta gainera jardunaldi berezia da, izan ere jardunaldi solidarioa izango da gaurkoa, gaur sarrerak 5 euroan saltzen dira final hauetarako, baina diru guztia fibrosis kistikoaren lagunen elkartearen zat izango da, gaixotasun hori dutenentzat pixkat laguntza moduan edo investigazio horietan laguntzeko, ez da? Bai, hori da, ez da, ondo jarritxe da, eta, bueno, zeu izan duzun, ez da, eta guk postik ziztera partetik, pelotarixek gamen jokatzi hori, eta, bueno, zeu izan duzun, diru hori, horretako ibiltzia, ez da. Bueno, gorriak, Mauleko bikotea, Romen eta Guillem, sisterako, txapelketa honetarako txartela lortzeko kinieletan, esango dut, kiniela ezitzaien irtetzen feliz, kinieletan sekulako maila eman zuten, batez ere niri aipatu didaten ez bintzat, Guillem Goienarek egundoko ikuskizuna eman zuen eta gainera jendea oso gustora utzi zuen. Ez dakit horrexegatik, eta, Maulen izan da ere, iparralden gaudelako pixkate favorito puntu bat hartu beharko luketen edo ez, baina oraingoz, urdinak aurretik eta ondo aurretik gainera. Bai, hasieri ez da ondioi, lehenengo tantu edira, pixkate zeutu bat abesti midaue, eta zego esan duzune, iparraldeko izeneran bizek, eta Maulengo nik uste dut alkarra jokatuko daula gaina, bizek herri bateko izeneran, hon ikusiko dugu, hasieri da, 5-2, 15, bestiepe jokatu edo kinila, baina igual ez di zeutzen asko, eta ikusiko dugu gero final baten, ze nervio dauen, ero lase jokatzen dauen, eta gaina hemen esan duzune, jente asko tortzen da ikusta zesta punta, eta hori nervio ukitu bat ematen dio, ez da, jokalariari, ez da? Bai, hori da. Batetik, posgarria da jokalariarentzat berarentzat, hainbeste jenderen aurrean jokatu alizatea, ze inor espaldin bat etortzen zaten duzu, askotan zaten duzu, zetako nator jokatzera, baina horren beste jente ikusten duzunean, urduitasun puntu hori sortzen da, ez da? Beti, zenbat eta jente gisa, nervio hori barruan oten da, zuk nahi duzu, erakutsi, zaure joku, eta orduan, oteza, bizka nervioso, hainbeste jente zaure ikusten, danez dezu, zeuke ondo jokatziz, da. Eta gero zuk askotan aipatzen duzuna, final hauetan hasierako puntuak ez dira ikusi, batzutan irtetzen dira puntu politak, baina ez dira gehien ikusten ikusgarrienak behintzat, berotu arte itxaron egin behar da pixkat, ez da? Bai, normalien lehenengo zeta, gaina batez lehenengo tantuk, pixkat pelota batzuk tontamente galtzen di, eta gero jagazten dira bat abesti zeutzen, eta ze moduten jogatzen dagoen, da ze aukera hartzen dagoen pelota bizi bat o motel bat hartzen badaue, hori ikusi arte, pasatzen di tanto batzuk eta ez da jakitzen ze atera o zena jogatu. Ja behin tantu gaurrera junaz, hasten di zeutzen bat abesti, eta nik usten dut askoz begotu jogatzen dagoela. Zu frontoi honetan arituta pasara, Feliz? Zer moduzko frontoi da? Kanpotik ikusita bintzat ederra da. Oso ona, honen taiku. Ongo di horre bio iru onak, eta nik uste dut hau dela hor bi irutatik ona. Hor taikoa. Nik hemen munduko txapleketzi iroasi noan, lauta maustien, eta gero profesional mailan, eta gero internazional, desde San Juan de Luz, ontsi jogatzen da hori moduan, iruazia eta iru aldiz. Gustora, ez da, font honetan, beti gustora jogatu. Felixe jokatzen zuen bezain gustora arituko ote dira gure gaurko puntista hauek. Hortxe,
Antxon de Betelu alegindu da, horre hasieran goitikan joan zaio, eta gero alegindu da errebotean hartzen hori ezinezko izaten da, ezta? Bueno, alegindu da, hoxe da, etzeta alegindu, batzuetan jentiak igual pelota goitxik pelota pasetatze, eta gero ez da buelta ematen zen, baina tanto ez. Meten alegindu eruten, atzoko hormi hori gaitxi da, eta reboti eruten madezu, bueno, zuk alegindu. Zuk pelota asko epitxe madezu, frontizan, igual kontrarixi usatzu, hemen duk aukeri duk dutxe tanto itxeko, baina zu esan duzun askotan egoten da petzetan jugada botatie, eta igual galdu itxen dau. Eta orduan, beti alegindu bida betzet nahitxe pelota gero aukeri uki kontrarixi tanto itxeko, betzet aurrera frontiza eraman pelota hori. Bueno, horre ikusi ditugu utxe pare bat, bata Unase Bidalena, berritxukoarena, amako pelota zirudiena, kanpora joan zaio, nik uste dute, ez duela ondo egin gesto hori ez da, eta zinez egin dio pilotak. Askotan pelota zesta barriz eta dau, claro, zesta barriz edako zuen pizkate ies eitzen da pelota hori, eta orduan pizkat kontrolan bizu. Ja, asko erabiltxe bada zesto hori, ja kontrolatu eguzu. Ja, zureratu eta daukazu ez da. Da orduan, zesto barriz izan da ekarri dagoela, urtero beti zesto barriz ekarri dagoela, da ondo erute dau, eta bueno, ondo eruazten badau, betzete. Orain arte ondo joan zaio Unasi, hemen frontoi honetan, irabazitakoa delako eta finaletan ibilitakoa delako. Bitxikeri moduan, kontatu nahi nizun, Antxon de Beteluren inguruan, hortxe Unasek pilota ikusgarria eraman duen momentuan, kontatu behar nizun Antxon de Betelurena eskubaloiko jokalaria ere badela. Eskubaloiko jokalaria, nik apunteak eta bilatzerako orduan, bere izena, bakizu gaur Googleen sartzen duzunean, izentxo bat jartzen duzunean, gauza asko agertzen direla. Eta ara, agertu zait hor, Biarritzeko eskubalo jokalaria dela, eta galdetu dut, hau ez da, izango orduan puntista, eta etorri nahi zenean berari galdetu diot, bada espada, eta berak esan dit, bai, oraindik ere jokatzen ari naiz, eta biak ustartzen dabil. Bueno, hori asunto barrizi da, ez dute nope jakin, ez dute, bueno, aurten igual lehenengo zogatzen da, nire usten dodala, txapelketa hau sisterako, eta aurten arte ez dut ikusi, orduan ez dut jakin beran bizimoduz bai. Ez, baina, niri bitxia sortatu zait, bi kirol desberdin, bata talde kirola, bestea, bikote kirola bai, baina banakakoan gehiago zentratzen zaren agian, eta oso desberdina direnak, ez, eta biak ustartzea, orain, tanto, ederra egin duenak gien oian artek, Bai, kostauaz, aurretik dejada botata, ez da jondo bota, baina hormabiku, perfecto. Perfectoa, hori ezinezkoa, unesentzat. Bueno, tarteka, badoize, pizka berotzen, ikusten ja, pizkate peloteo gehitxua, eta ja, jugadak eta botaten da, honen ikusten, ja, berotute hon bidauna, pelotari zeia, berote hon bidauna. Bueno, Zabalera joan zaio pilota hori Unase Bidali, nik uste atzera bota bai, indartxu bota nahi izan duela, baina ez hain Zabal, eta azkenean. Justo, eskerrema butaera, eskerrema ikututza, eta hormi ikututzani, peloti Zabalera junda. Bai, eta nik uste horrek, pixka galduta harrapatu duela Guillem Oienar, ez da? Eta... Bueno, pelota hori, velozia asko ekartzen dagoenez, normala, ez dut zumuten normala, astirik, Jesus, zein dermotzan. Bai, sekulakoa, Bai. Ondo horre, ara eta bauen gainetik pasa. Bai, bizkat eskolokatu onda, bera, ez da jakin aurrera, batzera, eta geldik onda, eta azkenian pauso bat emon aurrera, baina ja berandu. Egia da, Plaza Librean asko ibilitako mutila dela, Plaza Librean irunaka jokatzen dute, eta agian ere, xistera edo zesta puntan, pixkat distantziak harrapatzea saio ingo saiola, ez? Bai, da gero, bueno, ez dugu ikusi, ez da eskerroko horma, da beste modo batera jogatzen da, totalmente, ez dugu ikusi, bueno, bauke ikusi, azkenien jogatzen daulako, materiala berdina dalako, ez? Hori da, bihoztutzien, bueno, esker horma dukonek, eta, ene? Horre, ez dute elkarritze egin, eta
bizitzan garrantzitsua dela komunikazioa, baina Bai. kirol honetan, Bai, asko, nik uste no bizkat Unasiek betzan dugu huetu datorrela, da azkenian peloti bizkat berak indago lutz, eta atzelari eskatu ditza, baina igual bizkat berandu eskatutza, eta Unasiek baina pentsauteuk dugu sartze pelota hori, eta ezin, zena sartu punta jo dago. Eta gaina peligrosua, ze atzelarixe funda pelotian bila, eta hor askotan peligroseten da, ze kutzutza pelota hori, eta zu konfizantza guztia jutza sartzea, eta jotetzu arpeixen edo nun, da... Hala, orain ezin pilota saskian sartu, eta lehen Unasek barkamena eskatu baldin badio Antxoni, eta honek lasai egoteko esan, orain lasaitasuna behar duena, Antxon de Betelu bera izango da, ez? Amaikanako berdinketa, hasieran ikusten zen, nagusi zirela pixkate urdinak, baina gorriak gutxinaka sartzen hasi direla partidan, eta bitu, azkenean amaikanako berdinketarekin, Bai, hor jundi, uste amaiketa sortzen jundiria, eta oain, bitxu, amaikena, eta gora gota dago eskerreko, ameno fronto honetan kontuz ekibide horre, pixkate altura hartzen da zunin, hori eskerreko txapati horra sarri guten da pelota, Bizia delako agian frontoia, pareta frontiza? Luze, eta orduan beti gutez altura topeta, altura atzera aiegetako, eta hor, askotan, pelota hori horra juten da, horra gora. Hori sarri pasa bate, nahi zen duzu nire iguala, atze samarrien hartzen duzu, eta nahi zen duzu atze gorma bota, eta ja altura pizkat hartzen duzu nien, jotu zukibidea, eta azkuten da, errezuten da, horra. Horre ikusi dugu, Romain Joantegiren abilizeetako bat, indartxu ematen diola pilotari, eta gero hor tartean gelditzen dira askotan, Unas eta Antxon, eta Antxonek behin baino gehiagotan utzi behar izan du pasatzen, abiada bizian etorri delako pilota, eta gero errebotean ezin. Bai, hori baina bitxarte larre izten da, hor eukibidea jontuz eukibidea, hor Unas eta atzelari bitxartin, ez da huekoik askoi itxibiar, beti joatu bizu bizkat bata bestien urran. Da bata da, amairu kuadrun, da besti da 6-en. Hor bitxarte horretan ez da inor. Bai, gehiagik ez da. Bai, hor bizkate horrek bata bestien urran jogatu bida. Hor ikusten dugu, 12 eta 13 eta baten abilezia aipatu baldin badugu, Joantegirena, Antxonek ere ematen dio galantak, Bai, eskumia oso hor joten dago, Hon, utz batzuk itxu erretzak, ikusten da igual beran zera zangotu fuerti ez dela pelota asko sartzie, baina sartzen dauen pelotia, ikusten duzu eskumiaz oso gogor joten dago, Eta hor ere, bien tartean sartu du, eta hor Guillem, Aserre, Romanek ez diolako esan, zu joan edo, baina batzutan normalean mitzat atzelaria izan beharriko luke, ez? Bai, atzelaria normalean eduten dagoena bizkate, joko dana betzi atzetik gobetu ikusten da. Nire usten dut pelota hori, bentzet alegindu bizan esan erratza sartzeko, ze zabalera autotza, baina bentzet alegindu bizan sartzera, zabak errebotin izan aurteko. Eta hemen gure kontuak aurrera, eta partidera aurrera dijoala, eta 12 dagoeneko lehen zeteko, azkeneko sakea egindu Unasek. Hala, dejada, ondo iritsi da Unas. Sartu du hasiera batean, saia zemen, baina... Puntan, saltoka ez da izen erratza, Baina Unasek ez da beran joku rematetik, ez horreuki da, aukera ondixi auki da, mostu bitzatzea, txapan gaine jogota lau tanto ingo ban. Baina ez da rematetan, pelota asko, Unasek juten da finale askotan, pelota asko sartzen da. Pelota asko sartu era, garantzitsu da pelota asko sartzen. Zu sartzen mozu kontradizu mia badgeixa, hoxen bida, Unasek pelota asko sartzen du. Da gero indarra duke, eta atzera hautatzen da berretz, eta hori ditzen dagoen, ez da pelotari bat igual, ez da ikusten dugu kostau astantu ditzen dagoena, ero eskumiaz ormabiko botatzen dagoena, ero olako zeren bat, ez da. Baina, efektibu da. Ze pelota asko sartzen dau, atzera errezamar botatzen dau, eta euskenian, finalea aiau da, eta lehenengo zeta bentzet irazi du. Hon ikusiko dugu, biharne zepazten da. Eta hor betiko leloa, zer da politagoa? Ikuskizun tanto politak egin edo efektiboa izan? Askotan, efektiboa denak betik irabazten du normalean.
Horre bidana da, zau zan duzun efektibo. Ikustaldi ona, bota du kosta bat, sekulo, aietez pasa, zara elmuga, zua elmuga jau izan. Ondo, ikustasun ikestuna, kosta bat, aiegete mazabetzete, iroaztea hori, oso ondo, de maravilla, gentia posiongo da, norbera bai, baina azkenin postasunen moten da horra aietezana. Zu izan lehik, bota de lau kostau, eta botatxuaz hiru kanpora. Hori izta... Bakarra sartu desunak kristoa nahi izan da, baina hiru galdu dituzu. Así que, emidena da, beti zatot, aurrela dixen emideu, rematau, gitxi, da ondo, da jazta. Gitxi, asko botatzen manezu, aukera degutu utzasko itxiko. Horren midana, bakari, ondo hartzen dozu nien, aurre zamarri hartzen dozu nien, bueno, txego eta aukeri rematetako eta tanto itxiko, hori txar bota. Txartu urten dago, txoldure bota zu, zera, bueno, zein gotza zu, bentzat, horre ondo indozu guzta, hori da. Eta beste batzu jogatzen dago, unaxen modu, sartute bota, eta ailegau eta bota, eta azkenean, ikusi duzu estalden duzeta, bakarrik goizien dago. Ez dago, beste... Hor, eskupilotan ere egote ziren, atzelariei buruz hitz egiten, horre egon zen bere momentuan nola egiteko estrabai da, eta jotzaileak direnak, eta beste batzuk eraman egiten zutenak. Baina eramaten zutenak ez zuten pilotarik galtzen. Jotzaileak askotan galdu egiten du. Eta noren alde egin behar da? Bueno, biak baldin badituzu, asko sobe, hori beti, ez? Baina beti ere segurtasunaren alde jokatzea ez da txarra. Bai, hori da. Jotzen dagoenak, ez da, eskuz, esan duzun eskuz, askotan igual jotzen dagoena, igual galdu biharren, 10 pelota, igual galtzen badau 5, badakizu hor aukera hundizi daukela iruazteko. Baina txarna izaten da, jotzen dagoenak pelota asko, igual galtzen dagoena 10 pelota, 12 pelota, askotan gota bide. Eta zuk esan duzune, galtzen ez dagoena, ez dau dominatzen, baina erunde, fini jogatzen badau, azkenik konpensa huitzen dau. Horrek faiuok, ez da, bestian faiuok, eta eruten dagoen pelota asko, azkenean nivel dutzen dau. Beno, hasia dugu dagoeneko, bigarren... Ondo. Zeta hau, ez dizugu aipatu, baina beti bezala, final hauek, kanpora, gora joan zaio. Indartxo mandio eta gora joan zaio. Ez dau, eskumiaz ez dau asko, joitzen dago gogor, baina ez dauke kontrola zango zute, botatan hori, zazeire, pasetan hori, amarra botatan hori, botatzen dago frontiza, eta peloti doien lekur, ez da. Piskat hori kontrola balauke, nik uste duen mina hondizik lekela, oso postura hona duka eskumiaz, eta gogor joten dago. Zaten ari ginen, Felix, tantoa falloa ikusi horretik, betiko bezala, kinielak jokatu zirela final honetarako aurreko astean jokatu ziren, eta kiniela formatoan jokatu ziren, gaurkoa finala beti bezala, set formatoan jokatzen dela, 15 tantora lehena, 15 tantora bigarrena, eta beharreko balitz kitarakoa, ez da? 5 tantora jokatzen dela, ez da? Hori da. Beno lehenengo zeta urdin. Eta bigarrenean, gorriak hasi dira gintzen. Bai, horre euki dau, kostau ez eukeri tanto itxeko, baina, txapa jo dau. Hor lehen ikusi dugu, bipar eta bikain bat egin duela, eta hori egiten saiatu da berriz, oraingoan ez du asmatu. Hori da, beran igual ez da joko, bizkate, ez da mutila hundixe, eta ez da jotzaili, eta orduan bizkate beran aukerak hor aurrin hartzen dago nien, izeten da, unaxe gatzera botatzen da moduan, beran da igual tantua alegin du itxi aurrian hartzen dago nien. Xestran ibili, hor aurrian pixka xestran ibili, ez da? Claro, igual zuk izan bat, mutil bat indartzu baza, igual ez haure indarraz, igual askotan, tanto itxen duzu atzera botatu zu indarraz, ez da koloketan robotera, ez da koloketan atzela dixe, baina ez badugu zu indarrik, eta ikusten badezu bai aurrela dixe eta bai atzela dixe, nire pelota errez sartzen dagoela, pixkata aurrien hartzen dutenik, pixkata asmo ingot, kostaua botaten, ero barrura, o kanpora, eta bizkate, eurepe egon dizela, bizkate aloro, ez da? Zein bizten honek. Pilotaka ona, Guillen hoien arrena, baina adi zegoen Antxon de Betelu, hor, ez dakit, txularen bila, peina berriz ari diren, baina Antxon hor
Atzeko 13-14 kuadro horretara mugitu beharrik ez duenean, nahiko eroso sentitzen da. Bai, hori da, hone ikusten da, berai, ataketan hobetzete bat txula hor regotera botateko asmokin Davide Gorrixek, eta hasi dago lortu, eta Antoma oso ondo dabil, ez da, eskumiak nina hondiz eitzen dago, eta ordua, horreta David, Bai, ez dakit dunik. Osta harrapatu du, baina kanpora esote joan hori. Ba espada be, alegin du. Alegin du, bai, ba espadan, ez da, beti. Eta, bitu, hartu du eta gainera tanto egin. Bai, utzin dago bestiak, eskura botatza. Hor mostu nahi zen dago, baina goiz amarri honda fronti zen, da, zera ize, ikusteako Antoni, pelota erratzak galdu itzin dagoela. Horre pelotu sartzeko di, ez da, pelota erratzak, edak sartzen dagoena, indera hori motatza, eta tanto itzin dago, baina ikusten da, utz batzuk itzin dagoela, hor faio bat daukela, konzentrazioen faioa, igual sartzeko modua, ez da pelotia behiro, miako azkena momentu arte peloti sartzeko, igual galdu itzin da, bera bizti sartzeko momentuan, da orduan zuke beti jarraitzu bizu pelotiai sartu arte. Eta hori itzen espozu, zu bizti bizkalatzen mozu, ez duzu ikuste peloti sartzen danik eta gutxi elekezu. Atxeden txiki bat daukagu orain frontoian, ez da nekearen ondorioa, ez da set bat eta bestearen artekoaren gutxunea, ez, arazo txiki bat izan du Roman Joantegik, bere sisterarekin, hau ere ikusi genuen, gertatu zela Elizondo, no kerespan naiz, Feliz, eta horre konpondu behar izaten da, horre nolabaiteko zelo edo antzeko bat jarri, ez da? Bai, hori da izaten da, partxe bat ipini momentu, jokatzeko hau, zoku hau jokatzeko, eta gero biziarro etzi, erungo daue konpontzen dagoena zesterua jenun, konpondu mimbre horrek eta barrido aurrengo jokatzeko. Horantxe, horre konpontzeko edo partxe hori jartzeko alegin horietan ari dira eta dagoeneko, pilotariak badatoz berriz ere kantxara eta, aipatu dizuegu, oraingoz, lehenengo zeta urdin, baina beti esaten dugu bezala, Feliz, hemen bigarren zeta da garrantzitsuena. Nik ustean du, baietz, lehenengo zeta iruazten dagoenak, bigarren zeta iruazten badau, ia iruazten dago. Eta biharre zeta iruazten dagoenak, aukeri duke iruarna jogatzeko, da iruazteko. Eta askotan, biharre zeta iruazten dagoenak, morala eta asko gora eruten dago, galdu dagoena paino. Da orduan oso garrantzitsu zen da biharre zeta. Orain Antxonde Beteluren beste gutx bat, hau ere, nahiko erresi joala emate zuen mintzat. Bai, kantxar dizen erresi gidau, eta esaduten, hasta errez gatzen da pelota, egin beba itzen dago, baina errez gatzen da pelota hori. Orduan, ez dakit, Unasek, arazo handixiagoa esote duen, berak egin beharko duelako doble lana, ez? Ja. Ikusiko dugu ze itzen dagoen. Horre, markagailuan ikusten ari gara, 3 eta 4 jartzen duela realizazioan gure lankidei, aipatuko genieke, 3 eta 4 jartzen duela markagailuak, baina ez. Launa dijoaz. Frontoiko markagailuak ere alaxe jartzen du, eta horrela da. Eta launako berdinketarekin, orain, 4 eta 5-koa. 4 eta 5-koa, bai. 4 eta 5-koa. Orain, Guillermo Oienardek ez duelako asmatu, saltoa egin du, gora. Bai, eskumia sartzen dagoen, ondo juten da, gote korrido, baina ez du azmetan sartzen hori, ze horrek normalien sartzeko pelota dira, baina ez du azmatzen sartzen pelota horrek. Baina, ez dakit, nik egin dituen kinuak eta ikusita, ez dakit oso eroso ikusten dugun, gaurkoan Oienar. Ez, igual aurrakoan ondo jogatu baina gaur ez dako ikusten uz batzuk itxu eta ez dabil bera jokun. Ez, eta gaina bikotearekin ere komunikazio horretan ere ez dakibanik. Gaur egun aldrebesa ote duten bien artekoa edo zer, baina berak egin dituen kinu batzuekin, buruarekin esetz eta esanez.
Bai, ez dabil gustora, eta hori hilarritzen azkenean, Bikain amaitu du, Justuan izen da, Justu, baina erto. Ondo. Hemen iruditan Zugaitz sala berri okerrez banaiz. Bai. Gero, berak jokatuko du, ez? Bai, berak jokatzen du, bai. Justuan, Emoten izan du txapa jodabola, baina, barruan eta... Urran izan da, epai atento ondia. Eta tantoa amaitzeko modu ederra eta bikaina. Bueno, orain Unasek egin du akatsa. Eta Seinako berdinketa eta Unasek orain ere bere buruari izanez. Nola egin du fallo hori, ez? Eskuan neuki dau, baina ez dau sartu. Bueno, oraingoan Antxonek ondo erantzun. Sartu da. Bikain, atzera. Bikaina, Etzen erresa, Eta gainera Antxon oso atzean zegoen. Pilota hori hartzeko, gero. Ondo. Salto egin, eta errebotean ezin. Oso ondo. Eskurmia zoain, ikusten da pizkat, tanto honek ikusten da, hobetua da bidea atzera dixe. Hor ari gara, konpontu dezakegun markagailuak, gure zuen pantailan agertzen den markagailuak, guk jakin badakigu, ondo, 6 eta 7, edo 7 eta 6. On zazpina. On zazpina dijoazela. Eta ni ez nago ohituta, Felix, egia esango dizut, baina horrelako frontoi batean, egonda nagoela, baina hainbeste pantaila eta zuzenean pantailatik eta partidua ematen eta speakerrarekin eta bat eta bestea eta horrelako gauza zaintzen dituztela hemen, Bai, honek urte osoan noten preparauta udan emateko ez da, bai ustaien da, bai agostuen jogatzen da, eta orduan urte osoan lanien noten die, frontoie betetzeko, eta ondo preparauta dago, urtietan, nik jogatzen eban hemen aurreko pantaila azkenengo igual para bat urtien opini ben, baina horre albuetan bepini dabe pantaila eta ondo, hemen oso... Hala, ze pelota eraman duen, ze pelota zail. Bai, lan handiz itzen daue, jentia eruteko frontoira, ez da. Bai, eta horren erakusgarri, frontoia ez dago goraino beteta, baina frontoi erditik gora egongo da, eta horrek esan nahi du, 600 pertsonatik gora, 600 pertsona izango ditugula gaurkoan. Eta bada, Bai, jente asko etortzen da ona, gero hau Donibane kanpotik jente asko etortzen da, udako, eta gero guztoitxeago, ez da, ez da punta, eta zeinei ez da. Ikusitxe, hau, ze habilidade, ze velocidade, ze movimiento, itxin dagoen ez da punta, normala, gustati ez da. Bere garaian, Donibane Loitzune, Korsarioen herria izan zela esan leike. Bai, Korsarioen portua bertan zegoelako eta hori dela eta Bizkaitikan, Gipuzkotik arrantzale asko etortzen ziren ona, korsoan aritzera eta egia da baita ere, Santiago bidea egiten, Doneiako bidea egiten ere, hemen ospitalea zegoela eta hemen azten zutela, iaia mugan gaudelako, Espainiarekin mugan dago Donibane eta hemendik azten zutela askok bide hori, eta honekin esan nahi dudana da, jendea ekartzeko edo jendea etortzeko beti izan dela herri hau, erakarri duen herria izan dela, jendea erakarri duen. Ekarri duena, eta gero, aparte, oso herri politxe da, kostakua eta jente asko etortzen da, bai, egualdetik, eta bai,
egoalde, baina Frantziko egoaldetik eta gero gure partetik Euskal Herri txipe jente asko etortzen dauna. Beno ba, 9 eta 10, edo 10 eta 9 gorriak aurretik, baina oraingoan urdinek egin dute tantoa eta Unax Vidal Berritxukoak egin du sakea. Antxon de Betelu atzera, goian jodu, goian, ia gora joan zaio, Esan dut zut, ez da kontroletan, postura bardine beti botatzen dago, eta beti goiko txapan urran, guten da, Daia bota dutxu, bi oiru botatxu goiko txapara, goiko toldura, eta kontuzek ibilibiko dago. Beno ba, 10 eta 10, eta oraingo tantuak bai, bali dutela doble. Bai, amendik aurra tantuak asko balixo. Bai gorrientzat bizirik mantendu alizateko, eta bai urdinentzat irabazle irten daitezelako, ezta? Ai. Ondo moztu du, baina orain atzera. Kanpora. Eta kanpora joan zaio bai. Hor ikusi du atzera eta Zabalera bota beharra zeukala tantoa egina ikusten zuelako, baina Zabalegi. Bai, esan dut, ez da barriz eta dau eta ez da kontroletan, da, bueno, horaitxik kanpora joako. Bueno, horrek bizia eman die gorriei, 11 eta 10 direlako aurretik. Eta oraindik ere, erabakitzeke, dana erabakitzeke dago hemen. Bai, kontu zuki bida, hau garantzitsu da biarnaz eta iruazia. Bai urdinentzako eta bai gorrizentzako. Orain ere justuan eta errebotea sartu behar gorriak. Eta orain, ez batek lehengoan, ez besteak bigarrengoan, eta ez da aurrenekoak ere hirugarrengoan, ezin. Bai, bardin ez da, normalien zuk Zabalea eza egoten, ezker normal kututza, da velozia dut bizien motza pelotia, da orduan Zabalera urten dagoen, azkenin ezin zen dago kolokau ez batea, ez atzelarixe, ez aurrelarixe. 11 berdinketa beraz, eta hortxe, Mauleko bikoteak, bereien entrenatzaile edo denarekin hitz egiten, behin eta berriz, gerturatzen dira, agindua jaso, ez dakit botillero lanak ez ditzen dunez ez da puntan, baina bintzat aholkua jasotzeko eta Bai, ondo tortzen da, askotan norbera ez da ikusten joku zelan doien, eta kanpotik beti ogotu ikusten da. Eta gero aparte, konsejo batzuen motzaz, ez da, aurrera ipini, eskumiez jokatu, ero pelota motela eta, askotan kanpotik ikusten da joku gisa barrutik, baina barrutik bizkate oteza zentraute eta igualde ekibukaute joatu lehizu, eta kanpotik beti... Kanpotik beti distantzia dago, eta distantzia dagoen lekutik normalean behintzat hobeto ikusten dira gauza, ez? Beno, hortxe Guillen Oienarreke hartu du, eta tantoa gorri, 12 eta 11. Eta beraz, ez dakit aholkuek balio dutelako izan den, edo gutxa egin duelako Antxonek, kasu honetan bigarrena esango nuke, baina... Bai, zantzuten ez da utze mordu bat eitzen dago. Ara, Antxonek ez dakit, arazoaren badaukan. Antxon de Beteluk, eta... Horre... Zapatia igual laba, no? Bai, ez dakit, aldageletarako bidea hartu du momentu batean, baina gero... Bai, igual, zestua bustitzera edo... Bustitzera, pixkat ondo tortzen da, Ez dago ikaragarrizko berori gaur hemen, baina, Ondi udako berua barrun sartute dau, eta pixkat, ez kanpoan ez da, udako hori, bero hori, ez da, baina, barruan ondio jartzen dau, eta pixkat ez estua guztia ondo etortzen da. Sakea, motz xamarra izan da, baina ondo erantzun dio Antxon de Beteluk. Hor, bikain sartu da Unax.
Eta arazotan jarri Mauleko bikotea, baita tantoa lortu ere. Amabina. Amabina, bueno, orain markagailuan 11 eta 12. Bai, baina ez da ondo... Markagailu nagusian ere 11 eta 12 jartzen du, baina ez dute, oraindik uste dut ez dutela. Ipini, Urdinen hori da, orantxe bai. Amabina. Eta, bueno, txaloak jotzeko, inungo lotxarik ez dagoela hemen, Hemen, bai, hemen tantuak ondo itxe madezu, eta gero igur samarra jute ma tanteua eta hemen txalo asko goten dago. Ara, Jolin. haze tantoa. Sí, señor. Haze tantoa egin duen, gaina eskatu egin dio Unaseri, Unasek sartzeko asmoa zeukan, eskatu egin dio eta gero Bai. bikaina izan da, Bai, bikaina eta pelota ez da izen erratza, Esker Orman arrimauta junda, baina oso ondo hartu du, eta bota du, perfecto, Hori landu eskero pelotari hori, nik usten dut, badukela maila ona emoteko pelotari bada, Horre, pilota gutxiago galdu beharko luke, ara, kolpe hartu du, ez dakit buruan ere kolpe hartu duen Unasek. Ez, nik usten dut, kaskua, eze urten nintza, horre bilagana jauzidanean, eze kaskua urten nintza, eta kolpeta ondago kaskuei. Amairuna, lehenengo zetan eko parekatua junda, egia da, hasiera batean urdinak nagusi izan direla, gero gorriak berotu direnean, hartu dituzte urdinak berriz, baina gero urdinak lortu dute, baina egia da, neko parekatu jundela, hiru tanto baino gehiagoko aldea ez dutelako eduki, baina bigarren hau, areta parekatuago dizkoa, Bai, bueno, osan zuten, hasta lehenengo zeta pizkatet tanto utz geixa ona biharren zetien baino, biharren zeta, ja nuzten do berotu teomi dauela, eta ja bata besti ezeututa, eta ja beste nivel bat erakutsi bideola. Bueno, dagoeneko jarri dute ondo, markagailua. Bai. Arkaitz Agerretxeko lina, gero elkarrizketak egingo dituenak uste dute etorri dela eta aipatu diela. Eta dagoeneko konpondu dute, beraz, urdinak 14, gorriek 13 eta 14 garrena. Beraz, 14na eta... Bueno, santo hau egiten duenak, gero partida, urdinek egiten baldin badute, noski, irabaziko dute, baina gorrik egiten baldin badute, gerora partida irabazteko aukera handia izango dute, Bai, da bostera jogatu bida, eta horre pizkate, suerte pizkape izaten da, baina batak beti gora juten da, eta besti egoitzi bera. Beno, azken sakea egin du Romen Joantegik, eta orain, zelako utza. Berak egin du utza, ez da? Bai, eskuan eukida, horrek, pentsaten ongo hemen tanto itxeko aukeri deuke eta utzein dago. Eta epaileak altzadu, segituan, bere saskitxoa altzadu, ikusi du utza, eta beraz, urdina garaie, eta Unas berriz ere garaie, Donibane Loitzunen. Hori da, posiko da. Bidaia berritxutik ona, bada euska kilometro batzu, baina gustora egingo ditu hemendik aurrera ere, ez da? Hombre, hor gultan, alkarrik etorri gara, da, hor posik da. Edukiko duzue, konversazioa, berarekin, kotxean, Euki hau, onutzi emezan dago, beran frontoia dala, pasan urtien, suplente bezala torrezala, eta pasan aurrak urtean iruazi ban, da gaurten iruazi, ondo. Eta, hortxe, elkarrizketak egiten, Agerretxeko lina, Arkaitz. Garaipena lortzeko egin dituzuten ingrediente honenak. Aldenik eta gutxi egin, jolaztu, eutzi eta eutzi. Ikusitzaitu ere, zesta berria atera duzula gaurko finalerako, igual lehenengoko mangan ere horrek kalte egin dizu, zeren eta ikusi dugu batzuetan pelotak pixkate eskapateo egiten zaizula zesta horreteatik, azkenean ondo akomodatu zara, ez da? Bai, atzo probatu nuen da, gustura neukanez, atera egin dut, eta ez du horrelako emaitza txarra eman, posi. Bai, garaipenarekin beti emaitza ona izaten da, eta Antxon, vous qui êtes un habitué du fronton lusien, vous connaissez très bien cette cancha.
Qu'est-ce qui a fait selon vous ce petit détail qui a fait la différence face à cette valeureuse équipe moléonaise? Bon, on a globalement les 4 bien joué, mais on a essayé de serrer le jeu à gauche, un peu entre les deux. Ils étaient un peu perdus sur mes droites, donc on a essayé de s'écouter, de jouer les deux ensemble et voilà, de serrer le jeu et d'appliquer le jeu au fond et ça a marché. Saiatu naiz nere eskubiarekin ezkerretara bidaltzea Mauleko ekipo hori pixkat atzeratuta gelditzeko, elkarrekin ondo jolastu dugu, ondo entenditu gera eta guk aplikazioa zen gure retua eta saiatu gera eta gaurkoan garaipena hartu dugu. Felicitazion, zorionak bieri eta laster arte.
Gaurko partidan, Xistera zirkuitaren Donibane Goizune lehiaketaren finala dira. Antolatzaileen izenean esker berroena zuen eta partaide guztiei. Bonsoir à tous. Nous nous retrouvons ce soir ici pour aider l'association avec la mucoviscidose. C'est la 9e année. Ce soir, l'association Lucéane, organise cette soirée, qui est une soirée qui est l'étape lusienne finalement d'un tournoi organisé par l'association Xistera qui regroupe tous les clubs de Xistera. Au nom de tous les organisateurs, un grand merci à vous tous bien sûr d'être venus ici dans le monde et à tous nos partenaires que je vais maintenant citer. L'association Xistera, TVPI, France Bleu Pays Basque, Média Basque, Sud-Ouest, la société Audience, qui est la société qui enregistre les images de la partie de ce soir pour les diffuser sur le site xistera.eus, xistera.eus, et nos donateurs qui ont doté tout ce qu'on vous remettra, du moins à ceux qui vont gagner par tirage au sort après les paris. Arnaga, Auréa, Achular Coiffure, Barcachoko, Statua d'Andaï, la boucherie du Golfe à Cibourg, Christian Coiffure, la cidrerie Lusienne, le café Deza, la poterie Goïcochea, Eliantal, Kachi Crossing, Kikera, le restaurant L'Alcaldé, la Rose des Cendres, la maison Lafargue, le bistrot Lusien, le cinéma Le Select, le verger des Luna, les Bohémiennes, les macarons Adam, Manufactum, Montre et Compagnie, le motel Mi La Vida, le restaurant Olatois, Quicksilver, le restaurant Kika, le petit train de la Rune, Udako et Zigzag. Miliesker, Ainitz, Deneli. Voilà, il micro pasatzen du Anne-Marie. Maintenant, je cède le micro à Anne-Marie. Bonsoir. Toujours une très grande émotion d'être face à vous. Je vous remercie évidemment d'être venu encore à ce rendez-vous annuel, 9e année comme l'a dit Michel. Et pour nous, ça fait 10 ans que l'on vit avec la mucoviscidose à la maison. Notre fils est atteint de cette pathologie. Donc c'est une maladie génétique grave qui touche des organes vitaux, en particulier tout le système respiratoire et le système digestif. Donc voilà, ce sont des soins importants tous les jours, de la kiné tous les jours, entre 25 et 30-35 médicaments au quotidien également. C'est une maladie qui se soigne, qui ne se guérit pas. Donc faire une partie de ça nous a semblé important pour à notre niveau rapporter un petit peu de fonds pour la recherche. Même si la recherche évidemment avance à grands pas chaque année et nous en sommes bien conscients et très heureux. Il n'empêche que sans la recherche, les patients malheureusement
arrivent avec des traitements qui sont très très lourds, voire avec une greffe ou des greffes, ça dépend de l'évolution et de la dégénérescence de la maladie. Donc je suis toujours très émue d'être avec vous et de voir cet élan de générosité et de solidarité envers nous. Je ne sais plus quoi dire. Voilà, c'est la 9e année. On continue notre combat. Vous êtes à nos côtés. Ça nous fait toujours très chaud au cœur. Je voulais remercier particulièrement tous les bénévoles qui nous suivent depuis 9 ans. Vous les avez dans les gradins, il y en a en bas, à l'entrée, à la buvette, à la billetterie. Et merci beaucoup d'être là, de votre soutien et de votre esprit solidaire avec nous. J'espère que vous passerez une très bonne soirée. En tout cas, nous, on est très contents et très fiers d'être avec vous. Merci beaucoup. On peut applaudir chaleureusement, effectivement, 9e année de ce rassemblement qui fêtera son 10e anniversaire l'année prochaine. Rassemblement important et merci de votre fidélité et de votre générosité, on le redit. Dans quelques instants, le début de la deuxième partie des finales du tournoi Chistera. Restez bien avec nous. Batzuetan besteei laguntzeko. Batzuetan besteei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin
la lutte contre la mucoviscidose. Allez, dans quelques secondes, le début donc de la deuxième partie, l'échauffement qui débutera dans quelques secondes. Et cette deuxième finale du trophée Chistera qui va donc prendre place dans quelques secondes sous vos yeux. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako irubebikoitza.xistera.eus.
Gabon berriz ere ikusentzuleok, fuerte hasi garela, partidu txukunak ikusi txugula gazte mailan, eta guain ikusiko duguna ere, Felix, nagusi mailakoa, printzipioz behintzat, jokalari edo puntisten atletik, xistera zirkuitoan egongo diren, honentxeunetakoak hemen daude. Bai, hori da, gaina be, Interjain jokatzen dauzen dira, ez da? Da, pareja gorra gaina be, gorruxek, Antxon eta Manzi, nik usten dut igul, sisteran dagoenetik igual aurrelari eta atzelari onen aspadia onentaiku, eta gero Salaberri eta Iturrino oso pelotari hona dira, ez da? Orduan, pasan urtien egin Salaberri berak erasin zuen markinan de finala, eta aurten bezekapenin goiko mailan dabil, ez da izemaren lehenengo biharren, eta aurten be, horrengo gazta, eta nik usten du, zetak hainonako partida, hainona ikusten duen, nik usten du, nivela badagoela, ez da, partidu bat ikusteko. Printzipioz favorito, gorriak izan beharko lirateke, kinielan ere aixe ibilizian, eta, Antxonek, denboraldi honetan, partidu bakarra galdu du, pon galdu zuen Interjain, baina zeteko tantu bat puntua irabazi zuenez, Interjaiko finalerako sailkatu da dagoeneko bere bikotearekin. Aurreko urtean ere, oker espanaiz, xistera zirkuitu honetako finalerdietan, Antxon eta Manzi bikote zirela, Mutrikun, han ibili ziren finalerako orduan xisterako zirkuituan finalera sartzekotan. Eta 24. puntura iritsi ziren, eta orduan Etxeberrirekin bikote zen Salaberri, 6 puntu jarraian egin, eta hau bete hortz itxi. Bai, Goixerri zan. Goixerri, eta Salaberri, bai. Arek emeretzi ukimen, eta azkenian 6 tanto jarraian iben, eta eure juntzien finala. Hori etxinion zut, lortzen duzunin, horrek gotalau, hauza moduan, pizkat, iguala zaitxungo zano, lortute duket, eta hori zirik zaitxu. Hor jarraitxu bida azkenengo tanto inarte, eta, aurten piestote pilak ondo kargauta etorri dela, eta bai Interjain, eta bai sisterako txapelketan, oso ondo dabil, eta, ikusten da, gorbe finalien dagoela, eta ez da uniko olako faiuk ikide datonutako. Bi final jokatu ditu dagoeneko, eta bietan irabazle irten da Antxon, baten Daniel Mandiolarekin, hori, ez, barkatu, ez, Cabanilla zen irten zen, Jon Mandiolarekin, hori da, eta Markinan ere irabazle atera zen, lehenenoko jardunaldian, orain ere finalera iritsi da, 5 jokatu barra dauzkate, eta nik esaten nion, etxeko lanak ia egin dituzu, ez? Lehen partidua zierretik galdetu dut, eta hemen amaierara arte. Hemen amaierara arte egon behar da, bestela bada espadan, hemen amaierara arte. Agian lesio bat izaten dut, Jonek izan duen bezala, eta gero hor gelditzen naiz atean, ez?
Eta gero ikusitxe, ze pasan urtean, ze pasako motrikun, hori haitxe niotzu, eta urten torrea da pilak ondo kargauta, eta beran lan haitxea, ezta? Uste dute iaz konfiantzan larrei dantxe ekuiban, eta urten zango, nire noi barrio paseta iaz pasau zana, eta urten noi serio, oso serio, eta demostetan dabil, bai Interjaina, bai Sistera. Bera Etxebarriakoa, jaiotzez, ez? Etxebarriakoa izatez, baina berritxuko taldekoa, edo... Ba, ez da egite, Etxebarri jaixota, ero Ameriketan jaixota ez da buena, Agian Ameriketan jaixota izan da, bai? Bai, duda dauket, Zer uste dut igual Ameriketan jaixo zala, Bueno, bere sorionerako bi nazionalitatea izango didola, hori da. Eta ez da uki arazoi Ameriketan juteko. Ez, batez. Beno ba, bi tabutz hasi dira gorriak aurretik eta egia esan nagusi dira agian urdinak hotz xamar irten direlako Salaberri hor ikusten dute dudamuda batzuekin. Ondo Antxonek iritsi da, baina... Atera intzaio azken momentuan, edo? Bai, ez dut ikusi justu epai onda parien, hain erratza ailegau da, eta gero gatu da nien, esan dut, zein dagoa. Hortxe errepikapena ikusterik daukagun, ondo horre txokora. Utzin dau, ez dau sartu. Ez du ondo sartu ez. Antxonek badauka horra bilezia, bi pareta egin behar ditu dela ikusarazi, baina gero txokoan sartu, hori atxin diotzute, Antxonek aurrien hartzen dago nahi, rematetako sasoian, oso ondo remateten dago. Eta beran aukerak aprobetxa dutzen dago. Gogoratzera, orain, hor, ez dakit, partiduko gakoetako bat zein izan lehiken, Iturrino badakigu, aurrean ere jokalari txukuna dela, baina Salaberri kastigatu. Bueno, nik ez dut, ez da, ez esan, nik joku igula Antxoni jokatu biharrin, ibali bizat Manzik atzien bizkat bajatzen da, bizkat atzeratik kastigo. Gero, Iturrino ez da bera rematatzaile aurrien, Nik ez da bestan joku ingotzan nik zerai Antxoni usten dute atzera botako dagoela, eta ia Manzik faietema dau, utzeitxema dau, eta hortik jungo dela, ez da, baina, Manzik oso ondo jokatzen dau, ez esaltzuten modun espadale honen atzien, gaur egunien gaztetan, hor dauela. Ondo hartu du Antxonek aurrean, moztu, ez du gehiegi moztu egin du, baina altuera gehiegi eman da agian. Ondo. Eta orain Iturrinok bikain harrapatu du. Ondo Mikel Manzi ere bai. Motrikoarra kastea, baina egundoko palmaresa daukana, Bai. Palmaresa, daukuen sasoierako oso hona dauke, Oker Espaniz, 18-19 urte hortxe ditu. Eta Euskal Ligako finalista izan dakoa da, Gipuzkoako herriartekoan bigarren gelditu zen, Ugaren zirkuituko lehen finalean da urten, baina iaz finalerdia jokatu zituen, Interjaiko finalerdia jokatuko ditu, asko, Bai, asko, oso palmaresa hona duke, jokatu ondo itxen da, ezta? Eta, merezitxe, ezta? Horrek danak inbotzu, merezitxe daulako, ezta? Jokatzen daulako. Bipareta bikainak Antxonek egin duena, pilota harrapatzen baldin badu. Da ondo torten azta, horlako urmabikoa botati ez, Iturrino oso lasaida ikuste duzu, kantxar dixen, ze bota bizte eta, ikuste duzu urmabiko, da oain Antxonek hartzen badu eskumiekin hor, ongo da hon ainkabata, betzete zabalera ja botatzen mozte barrido, eta ja, hueko pizkat izten dagoen bitxartien aurrien. Pentsarazi egingo diola gaintzat, ez? Bai. Salaberri. Antxon, behin eta berriz. Ezin pasari da, Salaberri, Antxon. Bai, ez da, pelota hori beniko... Berriz ere bipareta, oraingoan Iturrino iritsi da, baina ez du. Asmatu, saskian sartzen. Eta bost eta bat, Gogorrazi direla gorriak? Bai, ikusi oso, Antxonek aurrin hartu dagoen, bata kostaba barrura, beste bat ormabiku, erratzar aiego da, baina ez izen dago sartu.
Eroso ikusten ari gara Antxon Alberdi oraingoz. Frontoi kanpoan ere eroso ibiltzen den horietakoa da hemen, ez da? Lasai eta... Hortxe faio pixka duk, Sakia eta eran, lasai etorri pixkat nervio hori gaztetasune erakutsi biharin, etortzen da lasai. Veterano izango balitz ezela, ez da? Hori da. 27 urte ditu. Etxebarri Amerikarrak. Baina... Bueno, Xistera zirkuito honetan bai da, egia da, veteranoetako badela, eta gainera berak ere badaki, jokalari garrantzitsuenetako badela, eta paper hori jokatzea ere gustatzen zaio, berari, ez? Bai, bueno, esan dututen, ez da, igual pare bat urte, lehen urtia eta aurrak urtia, ikutu ditza, baina, bueno. Bai, ez? Nik ere, hori iruditu zait, epaiek ez dute alakorik adierazi, hala ere, bueno, pilota ondo bota eta saltoa eginda ere Salaberrik ezin. Bai, ondo pilitza esker norman, saltoka sartu behar zen dau, Salaberrik eta ezin zen du. Bai, bueno, nik usten dut, esan duten, ez da, urten pilak ibinitzu, eta urten nik usten dut, demostretan daula, bera zein dan, ez da. Antxon Alberdi. Hortxe sartu, bikain sartu, eta bikain harrapatu, biak ere orzai. Bai, ekusu, ez da Antxonek egon pixkat bera jokure dabil. Lehen bota du Zabalera, onbarrura, eta pixkat, bueno, gentia pini, como dice... Belarretente, ez da? Belarretente pini, eta, ia, hon zeingo dau. Osmariku botako ze, barro botako ze, eta pixkat urduri hori aurrelari zei, da parejiai sartuzta. Bai, izan ere aurrenekoa harrapatu duena, txokora bota du. Urrengo biak, biparetak eta Zabalera. Eta azkena txokoan eta dagoeneko zazpitanto, eta protagonista nagusia bera. Bai. Bera. Ondo utzi pasatzen. Iturrino, sartu da. Formostu bai, baina altura gehiagirekin, Antxonek arazorik gabe. Eta arazoak asko gainera Salaberri. Bai, justu aurrien jaikitzeitza, eta, bueno, batzuetan sartzen da hori, miazta erraza sartzeko. Oso bertan aurrien jaikitzeitze ma dau, bai, hor sartzu bote pronto, bine, pizkate aurratxua jaikitzeitze ma dau, ja, janki misuria zelaku jaikitzeiko dagoen sartzeko zestu barruan, ez da izten erratza. Ba, ez dakit, aditu egin dizun edo zer, baina buruarekin baietz egiten ari zen horrengoan ere zugait Salaberri. Eta, bai, pauso bat aurrera ematea komeni zaio, ez? Bai. Ondo harrapatu du oraingoan, atzera, Antxonek ezin, tanto urdin, aspaldiko partez, 8 eta 2 txaloak hemen frontoian, badakitelako, hemen lapurtarrak direla, biak ez da, bai Iturrino eta bai Salaberri gainera etxekoa, luzean taldekoa da. Bai. Hortxe da, Ibai Iturrino, 29 urte. Biarritz taldekoa. Biarritz taldekoa. Eta, bueno, esan dugu lehen ere, Intergen jokatu duela Iturrinok, Susorekin. Okerrespanaiz egin du bikote, eta lehenengo 2-3 partidak galdu zituen eta dagoeneko aukerarik gabe gelditu ziren finalerako eta baina hor egotea bada zerbait. Bai, bueno, badakizu aurten zirkuitu ondo basabiz, eta tornurtien barri jokatu zule. Aurtengo aukeri igual ez duzu ondo jokatu, ez duzu aukera gero azteko, baina, bueno, badakizu aurten zirkuitu on bat itxen mozu, eta tornurtien barri jokatuko zule. Beno, egin dutela bigarren tantoa, baita hirugarrena ere urdinek, horre uste dute gorrien arteko ez ulertze bat edo ondala. Bai, hori zen da, ez da, Antxone pentsa dau manzi, kolokatu ezagoela, da ez da hon, da peloti laotza, da gero bai aberandu izen da, pelota hori sartzeko.
Horaitxe indartxu ari zen Salaberri, emate zuen jokoan sartzen hasia zela, baina gora, joan zaio pilota hori, eta berriz ere gorriak lasai egoteko moduan. Bai, bueno, lehenengo zeta da, ikusiko dugu ja zer maitza o zer urteten dauen. Eta, bueno, betiko ez da, biharren zetai ikusibiko da, bueno, lehenengo amaitxu, lehenengo ku ez da, behatzitxeiru, eta berriz ere gora. Bai, ja irugarren hautatzen dauna. Bai, eta... Ez da hori normala, Neko atzelari segurua dela esan daiteke, ez? Segurua eta gero kontrola eta errebesak inondo kontroletzen dago, baina, bueno, ez da, hona ziren, ez da hain ondo, David, ez da hain ondo. Bai, ez da partidan bete-betean sartu eta aurkariak horrelako otxoak direnean, Antxon eta Amanzi bezalako bikoteak galanta denean, bete-betean sartzen espatzen dimazara, galtzeko dena dituzu, ez da? Bai, hori etxin diotzut, azkenean neiko ze egin deguzu oso ondo jokate, iruazteko Antxonit Manziri, pizkate txarto jokatzen. Nola moztu duen, ondo, Iturrino. Ondo. Ikaina, pilotaka da Manzik, baina... Bueno, segur txeago ari ote diren urdinak, Bai, bueno... Hasi direla pixka berotzen, ez da? Bai. Ara, Antxonek, ondo Iturrino. Bote prontoan hartu du hori, Antxonek, eta gero, kanpora. Bueno, Bai, ez da... Orain arteko tanto hori politena. Bai. Iarri etza... Iturrino botako txala horma biku Antxoni, baina, bueno... Da gero ez da, hain ondo aprobetxau, Ze Manziri eskure botatza, eta gero Manzirik errebesakin oker botat dau, eta esker hormak ututzen ima kanpora jugago. Hala ere, bueno, bukaera ez da polita izan, baina tanto polita da, ikusi dugu, eta gaina disputatoa, eta, bueno, luzea jundala, horren seinale, hurbila denak. Bai. Ikusten ari gara bien bitartean, Antxonek egindako tantuetako batzuk, horre... Urdinen tantoa Manziren akatxean, eta, bueno, esan daiteke, 10 tanto egin dituztela gorriak, 4 urdinek, baina 4 horietatik, bi, Manziren akatxeetatik datozela, beste bat elkar ulertu ez batetik, egindako tantoak ez dituztela egin, urdinek ez? Zerrak Iturrino pasan dutena, kosta itxako horri tanto itxia, oso seguru da, pelota asko sartzen dago, eta orduan tantu kosteten batzu horren beste tantu itxi, aukeri deguzunin aurrien, haitzen esposu tanto, azkenin pelota hori jumbizu, eta aia gorri xerurek pelota hori galtzen dauen. Hori da, norbaitek gutxe egiten duen, ez? Hori da. Amar eta 4, partida badijoa aurrera, urdinak sakera, Ibai Iturrino. Luze, bai. Luze, eta, bueno, baina horren beste kostatzen zaizunean, ez da, tantoa egitea, sake bat utxe egitea, hori da. Opari gehiagi. Bai, bueno, ulertu bidau sake batera dela, eta orduan kontu zueku bidea sakiaz. Bai, Elizondon uste dut, izan zela, egon ginenean, eta sakearekin 3-4 jarraian utxe egin zutela. Gerora Kabania zenetzen, hainbeste egon, eta gaurkoan, aurreneko da, eta horrelakoak ere gertatzen direla, ez da, baina... Bai, bueno, haize kontu zueku bidela, batilik izu, obi, behibul, Antxonen modelko aurrelari bate, Zaki esko sartzen dena,
orduan, kontuz, ikibida. Ara, maixutasuna erakutsi du orain Antxonek. Bikain tantoa, txalo zaparra da noski Antxonentzat. Hasierako Ormabikoa, nik uste berak konbentzitu egietzegoela bota duenean. Ez, gaina be, hor zabalien Antxone berak ez dau hain ondo bota. Hortxe, txek. Nola utzi duen, goxo. Lehenengo Antxonek ez da hain ondo bota, da hor Iturrino bera aukeri tantu amaitzeko, hor mostu miban, eta listo, hor Ormabiku oso ondo bota bidezu, nik bozu tantu behin. Eta ez da hain ondo bota, eta gero Antxone maixo modun tanto politxin da. Hortxe, gure ikusen entzuleek nabarituko zuten. Goitik ere, kamara bat badagoela, Antxonen sakean egin dutela, ontxe Salaberrik sekulako pilota eraman du, Orain txularen bila, ez da, baina ondo Iturrino. Txapa. Baina jarraitxuin da Iturrinok, ezan pentsau igual txitxak juleikela, baina jarraitxuin dau eta izize erun nindau, robotu hori, meritxu handiko robotu izango zan erun baban, Bai, horre Antxone txularen bila edo, ez da, eta... Txitxaken bila, Salaberri baki hori, pizkat, darra ikuten da aurrere, anaurri edatzen dagoen askotan huekoa bizi izten da batzien, eta Antxone badaki hori itzen dagoela asko, eta hori itzen dago amago bat, igual kortada oso botata doela, eta juten da korrik Salaberri aurrera, eta gero atzin kriston hueko goten da, eta hor tanto itxiko aukera hori txiko zen dago. Pilotari ona izateko eskautina, Ameriketan ere esaten dena eskautina ere egin behar dela, eta kontrarioan nola jokatzen duen ere ondo aztertu behar dagoela, ez? Bai, Salaberri. Da batez be, urtietan, bueno, pasan urtien da, urten, kare kontra, ez eutzen die bat abestie, da bakize movimento zeitzen da, bakotxeak. Ondo Salaberri, Antxon, hori bai ez dela oikoa, Antxonengan. Ni uste da Ormabiko botata jundala. Hor dabile, bentaja hondize duke, eta hor dut dabil pizkate. Jolastu nahian, jokatu baino jolastu nahian. Hoxe, ze kostau barroe bota dagoena, zazpigarren kuadron hartu dau. Eta oin ni uste da Ormabiko botata jundala, eta, bueno, bentaja dako zuen, Bai, tanto politak egiten saiatzen zara, baina gero... Egin jolastu ere bai, ez da, eta... Baina kontuk ibida, Eta bera horren jakitun bada, mutrikune harra pasatzen zaio eta. Bai, hori gaitxik, eta gero, bueno, Manzi ez da biela, eta Manzi atzien oso seguru eta errebesakin hori atzera gotatzen dagoela, eta, bueno, dabile pizkate, lasai jokatzen. Baina kontu ziuk ibida, momentu baten ikuseten da kanpora. Kanpora joan zaio. Osta, horre... Ez da raia horian edo jo duen, egurrean, ez? Ez, bueno, hori ez da, egurra... Egurra o txapa, o ez da... Egurra biztu dala, bai. Baina, ikusi ez da, Antxonek egin dau, filigrana bat, eta hone bedone hor atzetik zabalera, ez da? Zabalera, bai. Baina, kontu zuek ibida. Hobe dela, lehenbailen amaitu, ez da? Bai. Eta gerokoak. Eta noski, beti aipatzen dugun bezala, egiten diren tantu bakoitza da garrantzitsua, eta tantoak ematen baldin badizkiozu aurkariari, hori ere kontutan hartzen dela, ez da? Bai. Ondo. Manzi. Bora. Bai. Eta dagoeneko laugarrena edo bosgarrena. Bai. Laugarrena edo bosgarrena. Salaberri. Joaten zaiona. 14-6. Eta hor... bi bikoteak hitz egiten bata bestearekin. Hitz egitea beti garrantzitsua da eta... Beti. Hori... Eta hitz egitea baino gehiago, nik uste kasu egitea garrantzitsuago dela. Bai, bueno, euren artien, ikusi, baina zozer txartu ikusten badezu, bueno, esan da, gero gora bera txetan pelotan, o esaten zazu, ostras, ramata horren bestez, ondo espaduguzu, ero, gauza asko tendiz, da? O, bueno, serio jogatu bio eta maitxu bio eta ja. Zozer.
Bueno, azken gogoan daukate Elizondo adibidez, ez dakit, frontoia hau baino motzagoa zen, pixkat, eta seguru nik horregatik dela, baina gaurkoan errebotera hainbeste ez gabiltza ikusten, ez da, eta egia da, zaila da, 15 kuadroko frontoi bat delako, baina... Hor askotan gora bere izaten da pelotakin. Pelota bizi bat hartzen baduzu, bai, botako da rebotera. Baina kontuz, ukibidea rebotera bez, pelota bizi bada, asko urtetzen da, eta aurrelari emate ondo rebotietan bada, mina ondu zileik. Eta hor du beti kontu ukibizu, alegin du bida hor atzeko orman, metro erdi, metro bat, topi jota, hortxe jodizela. Bueno, egunero ikasten dela zerbait, Felix, eta gaur ere hortara etorri garela ikastera, eta asko ikasita daukana Antxon. Eta orain set honetan 15 eta 6 garai irten dira, eta, bueno, nik uste berak dominatu duela partida. Gauza handi egin barik, ez da? Salaberri be botatxu 4 boste goikot oldora, eta Iturrino ez da askoz joku sartu, gero Antxonek berape remate batzuk oso ondo botatxu, tantu gitxu, eta azkenien, uste duzu hori lengua da. Azkenien, bueno, errez, eta 15 da 6, eta, bueno, zozer aldatu biko daue, beste pelota bat, pero Iturrinok arrisku gisa hartu rematetan da gauzak ondo urteten batzer, bai, bide beretik joaten baldin badira bintzat, badakite, egiteko gutxi daukatela. Bai, da, zanoten, ez da, Antxonepe sortik bideu, emanziez toketiz da, da emanzi oso seguru da atzien, da, gero errebesak inatzera botatzen dago, eta, bueno. Gogoratuko diegu ikusentzulei, nola egiten diren bikoteak, final honetara iritsi aurretik, dagoeneko aipatu dugu, lehenago kiniela batzuk jokatzen dira, baina kiniela horietan, bikote nola egiten diren, hori kinilan aurretik sosketa bidez egiten da. 8 aurrelari eta 8 atzelari egoten dira kiniela horietan parte hartzeko prest. Baina sosketa bidez egiten da, ez? Aurrelaria bat irtetzen da eta gero atzelaria beste bat. Eta hau da bikotea, horrela da, ez da? Bai, horrela da. Bueno, horreta, ez daguzu hori esaten, bueno, eske hau hobi da, eta ni zetako piniztezu hau, eta, bueno, sosketa da, suerte daukena, igual, bueno, aurrelari hona eta atzelari hona suerte leike, danak, zata hone eskazago dieko, bueno, bat beti besti hobetxua izango di, hobetua konpontzen dana. Hori garrantzitsua da. Askotan igual izango di bikote bat, baina igual ez aurrien ez atzien onena, baina bikote modun onak izeleike. Eta, bueno, azkenien, suerte pizkat izaten da hor, eta, bueno, ongun, suertobako atxoni, manzi ez toketi hau, eta, bueno, hor da, finalien, ez da. Halaxe da bai, finalean, eta, bueno, Felixek esan digu, bai aurrelari honena eta bai atzelari honena espaldin badira, honenetarikoak bat direla, eta horregatik favorito argiak ziren bai kinielan, eta kinielan ere erraxantzan ibili ziren, eta bai gaurko partidarako, bikote gorria. Eta bikote gorriak lehenengo setean erakutsi du, gauzak ondo egiten baldin baditu eta lasaiantzan ibiltzen baldin bada, normalean behintzat gaurkoan garaipena lortuko duela. Eta garaipena lortu ezkero, saikapenean Antxonek behintzat, manziren lehenengo finala da, Ugaren zirkuituan, zerean Interjain ibili da, baina lehenengo finala du Ugarenen, baina Antxonek dagoeneko 3. du, eta 3. irabazten baldin badu, ia eginda edukiko du, ez? Beste bi gelituko zaizkio, eta egia da, zenbat eta puntu gehiago lortu, asko sobeto, ez? Bueno, horre azkenian, lehenengo gatzia oso garrantzitsu da, ze direkto finala jungo da, eta orduan danak aleginduko duen lehenengo gatzie, eta hori gaitxik, Antxone, ondo doia, lehenengo jungo da, baina konbenitzen bat tanto gehiz eta punto gehiz eitzen duzun, asko zobeto, ez da? Zer horreta, ez da guzu jokatu biharrik aurrerako previa zera semifinala ez da jokatu biharrik, eta orduan finalizauz, da berantzako, askoz tranquila, ez da?
Hori da, eta hori bilatuko dute, gaur irabazi, eta, urrengoa tokatzen zaionean ere, kinielan ere zer esana eman, kiniela irabaztearekin puntu batzuk lortzen direlako, ez? Finalerako sailkatzea horrekin dagoeneko puntu batzuk eskuratzen direlako, eta gero dagoeneko, finala gainera irabazten baldin baduzu, puntua asko gehitzen direlako, ez? Ara, akats, Iturrinok. Bai, hor tanto indeu bideu, Egin zeukan, Antxon Zabalien onda, eta txapagainen bat jare botati izan bazan, nik usiko zan, baina ez da lortu txapagainen iztia. Goxo, utzi nahi izan du, bazekien mantzi oso atzen zegoela, eta Antxon Zabalera joan da, baina... Normala da, aurrela izepa, normalin Zabalera itzen dago, baina... Hor, kinu polita ala ere Salaberrik hartu eta Iturrino gana jodu eta, lasaitzeko eta, alegindu egin behar direla esan ez. Zuk anima mizu aurrela izan. Txartu urte motza, esaten dago, txartu botatu segurtu dindago, bale. Baina intensio hona izan da, horre tanto egin zauken eta... Orduan, Samiago ondo, zu jarraitzu horta, eta, urrengoko ondo espada, urrengoko ondo urteko da. Markagailuan eta urdinak, badakite, hilala bizi, ibili beharra daukatela, eta, ondo, Iturrino horre, Bai, oso ondo. Goitikan hartu du, oso pilota saia zen. Bai. Bikaretak... Eta bikaina Salaberrik egindakoa igarri dio Antxonek, baina Piskalento, Piskat berandutxo irten da. Bai, horrek hainkak bizkortu bizan, horre Piskalento nautzuko bili Antxon. Ierri hotza, baina berando moidu, hainka moidu orduko, berando moidu. Emon motzane velozia hundize pelotie, horren zango baina oso suave bota dau, eta nik usten dut hori pelota hori aiegon izala. Suave bai, baina ondo kolokatuta hori bai. Ondo kolokatuta hori bai. Hori bai. Pasatzen utzi. Manzi, gatzeraino. Ia Ondo. Hortzi kuadroan, ikain sartu da, Antxon, Salaberrik. Txula. Bai, gara. Gora. Hasieratik ikusi duzu, nola hasi joan, pilota zuk. Bai, ikusi da, atze zamarren sartu dau. Aurre zamarren sartu man, berutzen goan, baina sartu da justo izizia remonta huin dau. Eta ikusi da, hori normalien aurratzen sartzen madezu, gora zoi da. Txulatik gertu ere basela, hori ere ikusi duzu. Bai, eta gero, berat niko ondo kolokatu da, baina azken ipskatek ganen atorriako pelota hori, eta remonta huin dau, eta azkenian gora. Kamen pilota aldaketa, urdinek. Bai, zer raro. Bai, azkeneko bi tantoak beraiek eginda, ez da? Bai, aurri hartu daue, irute bat, ez da, Agian pilotak arazoen bat zeukan, ez du nuga ikusi guk. Ez, igual apurtu ikusten pelota hori, ez da konturetu, baina gero, igual petzete bauke eurek, usten da igual izan da, pelota barri bataz, motel bataz, hobetu abilikoa eta nahitxe hone aurretik jun, pelota hau asko berotzen bada geisha, igual hobetu abiliko digorrixek, eta hone eta bada espadan beti ere pilota montelaren bila, ez? Berriz ere, berotu aurretik saskira bota eta beste bat barri hartu, ez? Baina, gusten dana da, hau pelota hori, barrixe da. Da, neko gusten da, momentoz bentzete, neko motela da, bola. Ondo, Salaberri. Gora, barri do. Hala. Kinu egiten du horrela egin nahi nuen baina... Ni pesto, pelota motela atatzen eman zu kontu zuki bida. Ni oso altura topau eta beste atzelari zemate eta atzera hartzen dagoen zau gaurrera juteza. Eta altura hartu eskero, horiak kontrolan bizu. Ez oso larri on pasadoan moduan, frontal bizi zenean, da gero nahi zu altura topau eta beste atzelari fikzioetan nimeno atzera hoa, eta nauke bizkate terrenua
pixkate hori, eta nago plantatzen zen aurretik, eta baina kontu zeki bida. Iturrino, atzera, horre, bi paretak egiteko aukera bat zeukan. Baina, bueno, Antxon junda, ja Zabalera junda onda. Ondo, bikain maixutasunez hartu du Mantzikor. Ondo baita ere Iturrino. Bai. Erre sartzen duela, sartzen duela saskian Mantzik, pilota. Bai, asko biltzen da kantxan, da, guzti zuen be, kolokauta, ostabe, eta... Ederto orain ere Salaberrik, ez du asmatu baina Antxon gainetik pasatzen, eta txula. Txitxaka. Bai, ondo ikusi dago, eta pelota barrizia zenean motelaz, erratza hondiok itxia urteten dago. Hor badaude, zesta puntan niz batzuk, Palo, Txula, txurusta izaten da, igual sartzen zu, eta barri urtetetzen nien, bote pronto, da besti, txitxaka esan dezu, ez? Txitxaka. Behi joten dago lehenengo eta atzie, eskumiekin, Bai. Hau izaten da txitxaka. Eta txula izaten da, errebesak imotaten da nien. Aha, bale. Bueno, ikasi gamer dela. Hombre, hitz batzu, beti, egoten di, bueno. Horre, Salaberri, ez dakit, beldurrez ikusten dut. Lehen gora gehiegi bota duenean pilota gora joan zaio, behin baino gehiagotan, eta horre frontiz erditik gora baina gehiegi arriskatu gabe dabil, eta ez dakit, beldurti edo. Bai, bizkate, normala izan da, ja botabo zuz, bosto zei botaba zuz Zabalera, ontzane gora, beti biurre gutxin zuta, barrillo botateko, eta bizkate eutzitzazu. Gero aparte, eskumiaz ez da beran fuerti, ez da? Ez dauka horren besteko inderrik emoten, errebesakin bai. Orduan, eskumiaz hartu da menatzien justuen, eta orduan ezin izan dago Antxon pasau. Ondo, orain bai, pilotaka polita bota du. Antxonek errebotean nola ala, eta orain, Antxonen mugimendu horrek, ez dakit despistatu pixkat egin duen Salaberri, eta azkenean... Ez dakit, igual, Antxonen pentsa dau, kostau botata duela Ormabiku, eta azkenean barro bota dau, baina, nope pentsa dut, kostau botata zuela Ormabiku, eta Antxon Zabalera jundak, pentsetan hori ningu daula, eta azkenean barro bota dau. Bai, hori, esan nahi nuena da, ez dakidana da, Antxonen mugimendu ikusi duenean, berriz esan duen, berriz ere esker paretera botako dut, edo hasieratik hori pentsatuta zeukan, ez dakit. Ez dakit, hori berai galdetu biokako, baina... Baina pixkat arraro xamarre gelditu da, ez? Zabalien hartu dau, eta hori eukileiken, Ormabiko botati zera, kostauaz. Baina, beraz ze pentsa dugu, ez dakit. Launa, eta gorriak nagusi direla bai, baina hortxe daude urdinak. Bai. Ondo, justuan harrapatu du Mantzik, hori ere, saia zen ba. Ondo, eskatu dio hor, Iturrin hori. Txokoan, iritsiko da, bai. Ondo. Eta orain atzera komediak. Errebotean eraman behar. Eraman du, ondo. Ara, Antxonek. Gaizki, Antxonek. Gaizki, baina gaizki, Eta... Iturrinok ez du parkatu. Zein duten hor, hori dejada... Aukera dana eukitzu, tanto modun, mostu, atzera, Ormabiku. Ikusi orain nola dagoen, paletaren kontra esanez. Nola de montra egin dut hau, ezta? Gero Iturrinok ez du parkatu normal. Hor hartuta, ondo. Baina, oso gaizki, Bai, tantua egina zeukan, esan daiteke, bera agintzeko dena zeukala.
Kantua egin edo bentsat agintzera pasa eta... Bi kuadron hartu dago, eta gaina be, Salaberri ez da, sortxisen o behatzi ez da, horrez amarrian onda. Eta Iturrino salduta onda, eta azkenean ez da bota izan. Txula, ondo. Ondo, Manzi. Eta ez dakit, orain barkamen askatu dion, Antxonek, Manziri, horrekoaren gatik. Bueno, dejada hori neupe bai aiegeko nintzak, Neupe, korrik hasi ganetzea hemendik. Eta hori, belaunetik orainik ere guztiz esatela ondo, Joder, baina, bueno. Bosna, markagailuan, lehen Antxonek egindako hutsa, orain Manzik konpondu du. Hortxe da, Berritxuko taldekoa, sakean. Ganetik. Eta hortxe, horrelako tantuetan ikusten da, ez? Gorriak gehiago direla. Bai, da hori gaina be, zepetza txula ete doie, no? Pelota hori, Iturrino ikustu izan hori pelota hori urten mi bolazko, zate sorpresa atrapa dugu. Frontoi jokoetan askotan esaten da, sakea oso garrantzitsua dela, sakearekin, bentaja izaten duela sakea egiten duenak. Sisteran edo, zestapuntan esango nuke ez dela hainbesterako, agian pilota aukeratzerako orduan bai, baina ez, hortik aurrera ez gehiago, ez? Ez, zego esan duzun, ez da pelota aukera, ez bakarrik. Seinale hona izaten da, zezaki ataten mazu tanto induzuleko. Bai, noski. Hori da, hori da, hori da, nire dauzan, zaki guaduguzu aurrelari bat, zaki asko sartzen dana, ja ez da beta. Adidez, Antxonen kontra, ez da bentaja. Ez hori bakarrik. Nola. Ez da pelota gatu. Bai, ies egin dio eta ies eta ondo ies egin gainera. Bai, ez da pelota gatu. Zaki ezartzen dara, igual zuk egin dozu tanto bat kristona egin da, igualek peloteo eta azkeniet kriston tanto poli bat egin duzu, da juteza zaki atata, da duzu aurrelari bat, zaki asko sartzen dana, ping-pong. Zure lan aurreko tanto egin dozune, bestien, segundo baten, ja amaitxu da, ezta? Da, bueno. Mira, bueno, beran dificultade hortxe da, ezta? Sakie, da peloteo, eta dana, ezta? Bai, eta gainera polita da, frontoian dena ez izatea berdina, ezta? Joku denak berdinak ez izatea, horrek ematen dio ere frontoi jokoari nola baiteko bizitasuna, eta bueno, joku horrela da, eta bueno, bentaja, batzu duten dio, ondo atatzen da batzu. Arase Ormabiko bikain egin duen Antxonek oraingoan. Hor zabaletik hor ikusi du, Bai. Baina ondo jarria ere bai, ezta? Hor ondo pini da, ezta? Hor gaina be, korrik egun deiturri no, baina ezin dago llegau. Zazpi eta 6, bosgolailuetatik bikain adierazi duten bezala, eta oraingoen markagailuan ondo jartzen duen moduan. Antxonen sakea. Salaberrik. Arazoa dauka Salaberrik Manzirekin. Ezin duela dominatu, Manzi. Ezin da dominatu, eta, claro, fronto honetan gaina be, zatutena, altura topete despozu, kontu zukibida, hon estabil, berabe, asko sakatzen Salaberri, zebak, asko sakatzen motza errebezakin, goiko tolduro gutako daula. Eta orain ere gutxe egin du. Bai. Eta, gazteen mailako partiduan Mauleko bikotearen atzelaria pixkat partidutik kanpo eta deseroso eta ikusi dugun bezala, esango nuke lauretan, nagusien mailan lauretan deserosoen dagoena Salaberri dala, ez da? Bai, hemen bai, momentu horretan bai. Estabile, beran igual gustora jokatzen momentu eta zer, bitxu, ez duan guztatu duen.
Eta berez frontoia ondo esagutzen du. Etxean ari baita? Bai, baina, bueno, egoten igual eunego izango zut, arrebez torteza eta arrebez gauza urtetzen dabe. Eta presioa pixkat ere izango da, ez? Bai. Zazpiren herritarren aurrean jokatzea eta jakinda gainera berez gorriak nagusiago izango direla, aurre ikusten dela, eta zure onena eman beharko duzula, eta azkenean presioa sartzea ere bada pilotariarentzat berarentzat, ezta? Bai. Hala! Barre egiten du berak. Ezin sinetxi dagoelako. Bai, eta ize pentsatu eukiden botati, baina justo botateko momentuan urten itza pelota hori. Hortxe, bai. Gero barrea. Esan ez bezala, gaur ez daite gauza askorik irten, eta badirudi ez daite irtengo, ez da? Ja. Bueno, Antxon, 10. tatuaren bila. Zake, motz xamarra. Ondo iritsi da, Salaberri. Bai, baina honez altura topetan, oin arte honda modun topetan, Eta orain ere, bien artean, ezin. Bai. Hiru alegin desberdin egon dira jorengoan ere bai. Bai, beraz Salaberri ez da pentsau iturri noan zaino guztari robota hori eruteko. Eta bera alegindu da. Eta kalte jutza, iturri hori robota hori eruteko. Bai, hor ere, hitz egitea, ez? Lehen esaten genduena, komunikazioa ze garrantzitsua den, horre iturri nokagian esan baldimazioan eni. Salaberrik agian lehenengoan utxe eginda gero, esan nuzuen, ez noa berenean utxe egitera, ez? Amar eta 6 eta, bueno, gorriek oso bideratuta daukate partidua, Oin bai, bueno, horondi momento baten pixkat zesango txut. Bai, launa eta bosnako berdinketa horretan. Bai, konfiantza pixkat larrei, konfiantza larrei lehenengo zeta esan irazitxe. Baina, ongain ikusten da, pixkat serio da bizela, Bideratuta bai, lehenengo zeta 15 eta 6. Irabazi dute, bigarrenen ere, bueno, dagoeneko tantoko abantaia badaukate, 10 bi digitotan sartu direnak beraie dira, eta orain ere, Antxonek bi kaina maitu du. Ondo moztuta, itxapagaina justu-justuen, ondo moztuta esker horma. Eta iritzien da, iturri nog palo jodaulako, Hortxe ikusiko dugu berriz ere. Bai, palo jodu bai. Eta gaur kamera pila ditugula, transmisioan, Goitikan ikusi dugu bat, sakea egiten, orain ere frontisean badago beste kamera txiki bat, hor ikusten dena, eta ohikoak baino kamera gehiagorekin gaude gaur. Azkeneko, detailera arte, lortu nahian, ez da? Bai, hori da. Askotan, galdu itxen dizta, imagen batzuko momentoz da hori, eta, horta, imagen pilo badakau, alderdi batik ustez pau, bestetik guzteko, hori da. Ondo, bikainari da orain. Bi paretak egin ditu Salaberrik. Ez du oraingoan asmatu. Ez da pasau. Hala ere, gero defentsa lanean ondo, Salaberri. Eta Manzik egin duena, txapela kentzeko modukoa. Bai, rebotia hori erunda, gero esker horman zena entorri dan, hor funda Salaberri, baina hor esker maikutzen ikutzen. Pega, funda, Ondo rebotia daute, betxu. 12 eta 6 dagoeneko, eta favorito nagusia zirenak,
zergatik ziren favorito erakusten ari direla. Bai, bueno, esan duten azta, nik usten dute hasieran biharren setien, bizkate konfiantza hori ikusitxe lehenengo zetaren errezioa zitxe, bizkate hon dira, bueno, lasai. Eta ikusi dago ni, coño, hemen ja zeina usten doin dagoela. Angora, ez da. Gora, berriz, ere... Da zeina indago eta hone ja zazpigarren tantu jarraian eitzen dagoena. Gortxek. Eta ordu pixkate esan da, bueno, hemen maitxu da, txorradak eitxia eta hone serio epinimigaz, hemen hone konfiantza larri emote motzau, gero gau igual berut eitxia eta iruaztezko biharrez eta gero irugarrein bihurtan. Da, hoin pilak epinitxu eta hone zazpitatu jarraian. Zu frontoian asko ibilitakoa zara, eta ez dakit, pilotari baten buruti ze pasatzen den Salaberriren kasuan adibidez, ez? Bi finaletara iritsi, biak galdu, gainera batean, bueno, zure... Joli, ze horma biko bota dauen. Osta, totalmente, nari gaina usteta. Mantzipen horma biko bat ikusgarrixe bota daue, ikusgarrixe. Ontxe, ikusiko dugu errepikapena. Bai, bikain, Perfecto, gaina. Bai. Ederra benetan mantzirena. Esaten ari nintzen, orain azkeneko sakea egiten ari den bitartean, zer pasatzen da pilotariaren burutik, ez? Bi finaletara iritsi, biak galdu, gainera bigarrenean, bueno, okerrerako protagonista nagusian izan naiz. Nola ematen diozu buelta horri, ez? Bueno, lehenengo pentsa bizuna da, bueno, finalea aiegon ari ez da, eta ontzo, bagiu iruazti bat dan ikuste askue, baina, bueno, ez esango nauke, nik usten du buruti parazten dana, bueno, gorko una astu imida, ez da izen nire eune, eta, bueno, urrengun jokatza honein, ia ondo jokatza honen, kinien eta ondo jokatuot, finalea iauna, bi aldiz, da hori, bueno, horraz gatu bizazta, ezin duzu gatu, txartu jokatu eta finalea hortan, da, ez da, de burutik kendu ezin, ez da, ni biztote pizkate astu imida da. Hor Salaberri aipatu dugu eta hor paretera igota sekulako pilota eraman duela, eta bueno, hemen txaloak eta goak eta jaso ditu. Eta jendeak gustuko ditu, horrelako detaile teknikoak, ez da? Hor paretera igotzen zerenean eta pilota saia eraman eta jendeari... Bai, hemen bat ez be iparraldin, ez da? Iparraldin oso horrek asko... Bigarrenean eta amabosgarrenean. Asko eskitzen dago, ez da? Horrek reboti eguale tzetzu, normal zier, eta jugadak eta oso txalotzen dago, ez da? Guk iguale txalotzea gisa, tanto hon bat, baina pelote uzamutzute gauzak ondoin edago zenian txalotzea gisa. Zeinoiz iguale, hemen nema dezu pareja bat iroazti, desietan doza utzen dizen. Besti, kontra dizu. Da hori txalotu itxin da bezo, hori ez da txalotu. Txalotzen bida, gauza gondo itxin da nien. Baina, horretxe ikusten duzue, markagailua nola amaitu den 15 eta 6, lehenengoz eta 15 eta 7 bigarrenak gorriak. Hasieratik nagusi izan dira, urdinak nahi izan dute, eta momentu batzutan batez ere bigarren setean, lehen Felixek aipatu bezala, 6. tantu horretar arte, eutzi nahi izan diete, baina ezin. Guazen elkarrizketarekin. Donibaneko torneoa ezin izan zenuen erabazi, semifinaletan geratu zinen, gaurkoa rebantxa bat izango litzateke. Bai ez, azkenean partidu bikainan jokau ginen danok, gaitzesan zan irabaztia ez ginen lortu, da gaur irabazteko intentziak egitorria eta holaxi du partidua ez. Antxonekin errazaga jolaztia, behagazko jolazte, gure lan ondo inu, da azkenean irabazien. Torneo honetan jokatu izanak, gaur zerbitzu bat egin dizu, edo gaurko jokoari begira pixkat hobeto seitu zutela frontoian? Bai, torneoaren nintzen gaizu sentitxu, baina, esan erten nahi bezala, eta, baina final honekin puntual lortu xistera proiektuko torneo honetan, da, postu batzuk galtzeko ginen pentsatet. Igual semifinalari begira ere, ez Donibane jokatzen da, lehenenguko semifinala irailaren bukaelan. Bai ez, hori haura, interjaiko torneokoa da, sentsazioa gartzeko benta frontoen ibili, Antxon ebea finalistia eta, ikusiko aberzela jokutzen da. Errik asko. Antxon, sekulako partidua, lehenengoko mangan nahiko erraz irabazi duzute, oso ondo sentitu zaitugu
gaur frontoian, zuk ere urteak eta urteak daramatzu frontoi honetan jokatzen, eta imaginatzen dut, irudi onak ere etorri zaitzizkula zure burura, ezta? Bai, ez, egize da asko ustetaten frontoa dela, beti oso pozik etortzen az Donibanera, eta bai, kantxan bestot ikusi dela, ez, nahiko eroso joatugu, Mikelek domina egin dago, eta, bueno, aurla batzelari bat az, beti erretzago da hurrin peloti topau, eta ero, tanto maitzea. Bueno, eskerrik asko bieri, zorionak, eta laster arte Donibanen edo hegoaldean ere anegon bere, eta laster arte. Bueno, entzun dituzue, irabazleen hitzak, eta gustora normala, gustora egotea, eta Antxonek bidea oso ondo zabaldu duela Ugarain zirkuitu honetan, finaletik gertu egoteko, 3-3 irabazi ditu, berez 5 jokatu behar dituzte, ezta? Eta gaur nagusitasuna erakutsi du, eta berak esate zuen, ez? Niretzako oso erresa da, Mantzi bezalako atzelari bat daukadanean, oso segurua delako. Bai, hori da, ezta, nire bezala, ezta, Antxone aurrelari honen azpada, honen taiku betzete dauena, gaur honien afiziono maian, eta Mantzi izango da atzelarik honen taiku, ezta. Eta orduan alkaraz joatzen da honien, entzete pareja oso gogorra itxen daue, eta eure hiruazteko, joko handizia eta bida, ezta. Eta, bueno, hasieratik lehenengo zeta oso serio jokatu daue, eta hori gaitxik 15-6 irabazi daue, ezauten modun biharren zeta bizkate, nipestot, konfiantza larrei ez lantxe, eta gusti dauen zeinain dauen esan da, bueno, hemen bizkate... Apurtu egin behar da. Bai, hemen biharren zeta irabazi bida, sostotzin hemen kakajaten aztema gara, eta huelta motemozku, gero hirugarren zetien bilurretan ongoa. Eta, bueno, ja indaue zeitxik 14 usten dut, 8 tanto jarraian indaue, eta azkenian iruazin daue, eta posik. Beno, irabazleek gorain sariak jasoko dituzte, hemen badakizue, talde bakoitzak, Xistera proiektu honen barruan, zesta punta eskolek parte hartzen dutela, eta zesta etortzen diren bakoitzean, Donibanera etorri denean, Donibaneko luzeanek organizatzen du, eta berak jartzen ditu sariak, ezta? Eta Kabaniasen gertatu zenean, Kabaniaseko kluba jartzen zuen, eta normalean gainera, inguruko produktuekin eta egindako, sariak izaten dira, eta sari politak izaten dira eramateko. Gaur, Antxonek eta Mantzik, eta, Bizkaiara, 3 sari jungo direla. Bai, hori da. Ez, Bizkaiara 2 eta Gipuzkoara 1, barkatu. Mutriku hor mugan dago, baina Mutriku bestela esango digute. Eixe da, bai, Mutriku, bai. Baina, ondo ezta. Bateaz begainabe, iparraldeko kontra jokatu daue, Maule eta honek Doniban bertoku eta besti bak usten da, biharrezkue, eta orduan, bertoko bat izgustora ongo dira, etxeko ez dagolako irabazi, baina bestiak posik, ez da. Hortxe ikusten dituzue sariak zeintzuk diren, txapela batzuk eta dominak eta motxilak, eta sari potoloa ikusten da badela. Guk honekin utziko zaituztegu igandean, 12an, Leketion ikusiko dugu elkar, eta han ere ikuskizun polita, feste jamai ere emateko, ez da? Bai, hori da, biziar izango die kinielak, han ongo gara, ikusteko zelan juten dian, eta gero, aparte, motrikuen motrikuen zeurengo hastian, izango da motrikuen izango di finalak, horrengo hostidali usten duzta. Larun batian amartan. Larun batian amartan. Eta orduan, oain amendik aurra, astero eukikau txapelketan bat. Ze, abostuan esan dauen zela, danak erdi oporretan egon gara. Eta oain gauza serio hartu biko da, eta amendik aurra, astero godia txapelketan. Hemen dituzue, gaurko protagonista nagusiak, irabazle eta galtzaile, edo, ale finalista esango dugu, eta finalean puntu gehien lortu dituztenak. Eta guztiak ere txalo artean hartu dituztenak. Feliz, placer bat izan da beti bezala, igandean elkar ikusiko dugu. Eta zuek ere, nahi baldun baduzue, zuzenean ikusteko aukera izango duzue
Lekeitioko finala xistera.eus atariaren bitartez. Eskerrik asko eta hurren arte. Agur. Deux jeunes joueurs que l'on peut féliciter à nouveau, les finalistes donc de cette finale espoir, de cette finale jeune. Et la photo souvenir avec le président de l'association Xistera, Ibon Ireishti. Et on va passer donc à la remise de la partie principale, la partie senior, plutôt la deuxième partie. On va attaquer évidemment par protocole avec les finalistes, avec une défaite en deux manches, 6-15, 7-15. Les finalistes de cette partie viennent du Bakiba, Iturino et Sugaitz, Salaberry. Monsieur Badiola est adjoint au sport de la mairie de Saint-Jean-de-Luz. Et Didier Lopez à nouveau. Et enfin donc on va accueillir les grands gagnants de ce soir, les deux joueurs Pays Basque espagnol, Diego Alde, représenté par ces deux jeunes joueurs, un de Biriatou et l'autre de Moutricou. Anchon Alberdi, la Michel Mansisidor. Michel Céleste et à nouveau Yvonne Ireishti, remise des trophées, la petite photo souvenir. Charo, partida ederrazen, mila esker handi bat, mila esker guztieri, mila esker etortzeagatik oso importantea zen, hemen izatea, mila esker handi bat, eta esan zie datorren urtean, margaren urtea
c'est important évidemment, l'aspect sportif et l'aspect solidaire, on le rappelle. C'est un rendez-vous à ne pas manquer chaque année et vous répondez présent, messieurs, dames, chaque année. Merci beaucoup à tous de jouer le jeu. Très belle fin de soirée à tous. N'hésitez pas à vous rendre sur le site Vaincre la mucoviscidose pour des dons éventuels ou sur le site Chistera évidemment pour donner votre inscription. On le rappelle, totalement gratuite. Merci à tous. Très belle fin de soirée. À très bientôt sur les canchas. Merci. Les numéros gagnants, les 8 numéros gagnants pour la tombola de ce soir. Batzuetan, bestei laguntzeko, ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, e-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako irubebikoitza.xistera.eus.